iritsera ekainan 8 gora. Erabakitzeko eskubidin alde milaka eta milaka lagun batu ginean. Eta batu ginean gainea, iritsi diferenteko eta desberdine dakarren jendi ehundu edukiontzi bat sortzeko. Adostu emirube bai, zer adostu gau edukixen. Eta gero, hirugarren fase bat izango da, gauzatze fase bat. Eta gauzatze izango da, erabakixen. Orduan, eta sarrerako, idea hausiek gehatu. Gure etorkizunan jostunak bihurtukoaz 2015 urtean. Ekainako eta bat, hautesontzi erraldoik antolatzeko. Hiriburuta zer hartuko diz, lotu gauzanak. Atxikimendu diferentikin, pertsona diferentik. Atxikimenduz beteta, eta jostun bihurtzeko tela jantabe, bai? Hoxe isangora, amendik eta ekainea eskuarten ibiliko gena, teli. Eta trabako txak ikusi zuen modun, hogei zati gura. Ba hor, eurilik espara. Dano kalea, kalea zeta, ba kalea urtengo osatuko zen tela guzti jostea. Eta jostea esate duten inde, jostea. Titxari hartu, hartu arixe, hartu jostorratzak, hartu dana dalakuk, igual zinjer zarren bat behatako, baina telak jostea. Aperian, ota bosta. Eta gero ekainan ota bat, ekainin ota bat egin, fin, iburuta noen. Bat hausak hortxe agertu biriz. Herri diferentitan enliako atxikimendu eta hemen nik birotena da. Dauta no kasiko zazer, goruz behiren. Ego, nik ez da zela behatu. Alekin jo bigaz, tela oso bat, ontxe momentun betete. Odu, netorri honuz, eta ikusten dugu ja telak, eta antrabatzen dugu telakin, zara esakera, zara zein die, eta junta pentsaten, ze idatzi, rotura ora, ibili pintxurak, nahi zuera. Kontuz, pintxurak,
bat zikindu etxetara eta bizikatzeko denborik gabe. Pare batekin, datoz gogoz ondarrutik, Euskal Herrian eskubidea indartzeko asmoarekin. Tsunami bat lortuko dugu bultzada handi batekin. Alterrikoak izango dira, horma eta oztopo guztiak. Ondarroako barra muzturra pasatuko du gainetik. Ondarroako barra muzturra pasatuko du gainetik. Osatzen jun, iritsi diferentik, pentsakera diferentik. Pentsatzen da bat. Zuporo bikin ikustezu dara batean jute. Ikusten duen dara, esku gazko. Bai. Da zu zehazin egizu eskua. Eskua. Oier beba bilde gainera, lehenengo... Gaur komentataldi, klabe de sol, bueno, instrumentu batzu. Klabe de pan poten daia, baina. Bai, ala ez. Hoxe. Eta maintzen guaz. Dano, edu konta zue, eta erakutzi konta opentiai zein zuen? Zein, claro, el dien leku edu konta zabe, izan? Zin, ez posibitzen dut, Javi, hor, hoxe da, gaurren jauena.